Kaixo, gaur egingo duen platera izangoa pasta bolognesa veganoa. Hemen dugu baratxuria. Baratxuria, bazen, tipulat prestatzen. Hora egotzen apioa prestatzea. Azkenik, ingontuntan hartzen olioa. Hartzen olioa zurituta dago. Eta bazen, barazkiak erragostea. Olio virgen extra olioa, honekin nahi izango dugu. Eta hasiko gea, beti bezala, honi behintzat olazten naiz beti, baratxuriarekin. Frigitzen hasten denen, orduan gehituko dugu tipula. Baina tipula prest eduki behar dugu. Bestela, baratxuria erre ingurutzen. Bale, ja. Frigitzen ari da, orduan, tipula botako dugu. Batera gehituko dugu hartzen olioa eta apioa. Horaxe, utziko dugu. Ondo. Hemen utziko dugu erregosten 10 minutu. Kolere pixkatatuko dugu. Eta ikusten duzue olio gutxi daukagula erregosteko. Baina nik ez dut olio gehiagorik gehitu nahi. Orduan zengo dugu, nik hemen bertan ingo detena da ur pixkatotako Zer gertatukoa, barazkiak egosiko dira. Baina, ura evaporatzean berriz erregosten hasiko da. Hori da oso truko ona, olio gutxi erabiltzeko. Zerta bakizue, olioa da osasuntsua, baina bere neurria. Horaxe, egosiko dugu 10 minutu. Eta bitartean egingo duguna da txampiak prestatu. Barazkia egina daude, orduan gehituko dugu txampiak. Eta beste 5 minutu erregosten utziko dugu. Ja dugu barazkiak erregosiak, orduan zengo dugu orain? Soja texturizatua gehitu. Gehitzen dugu. Dilistak ere gehituko ditugu. Dilistak al dente daude. Hau izango da haragia. Eta orain zer egituko dugu soja saltsa pixkat. Ipar hautsa. Eta hemen erregosten beste 5 minutu utziko dugu. Eta azkenik tomate saltsa gehituko dugu.
goxo utziko dugu. 10 minutu hor egosten, goxo. Utziko dugu zua. Izango da gure boloñesa. Hemen dugu boloñesa saltsa prest. Orain pasta egostia. Hortarako gatza. Espagetia direnez ez dugu oliorik behar. Egiten dagoenez, izten dugu hor. Eta geizten utziko dugu. Eta egosiko dugu al dente. Hau izangoa pitzatzen 6-8 minutu gehienez. Hasieran, komenegarria da bueltak ematia. Baina berkarrik, hasieran. Horrela ez dira pegatuko. Eta bueno, ja, al dente. Egosiko dugu. Eskurritu. Eta aurkeztu. Bueno, badugu pasta egosia. Orduan, gainen jarriko diogu gure boloñesa. Eta daukagu gazta parmesano veganoa eta perrexil pixka batekin apainduko dugu. Eta da gure pasta boloñesa.